Ainoa naiz, eta neskatu hau Araia da. Orain dela urte batzuk etorri ginela auzora Arrotxapeara bizitzera, eta orain dela urte bete Araia jaio zenean, planteatzen hasi ginen zer nolako aurreskolara joatea nahi genuen. Aurreko ikasturtean Araiak 4 hilabete baino ez zituen aurremetrikula garaian, eta zuzenean Iruñako udalean euskarazko eskaintza ematen zuten 2 aurreskoletan izena eman genuen. Argi genuelako euskarazko eredu batean Araiak egotea nahi genuela. Izartegin hartu gintuzten, Txantreako aurreskolan, baina guri gustatu izanen litzaiguke auzoan bertan Errotxapean aurreskolan euskaraz egon ahal izatea. Egunerokoan joan etorriak egin behar izatea, kotxean joan behar izatea horrelako hau txikiarekin gainera zama handiagoa da. Guri gustatuko litzaiguke oinez joan ahal izatea aurreskolara, ondoko bizilaguna joaten diren bezala, hemen Errotxapean 3 aurreskola daudelako eta 3 gainera erdal eredukoak, eredu berdinekoak. Hortaz, pentsatzen dugu euskarazko aurreskola bat ezinbestean egon beharko lukeela, eta horregatik saiatuko gara beste gurasoekin auzoan elkartzen eta eskaera hori udalera eramaten. Nien eitz naiz, Arrotxapeko euskalgintza taldean nabil, eta ja urte batzuk dira auzora etorri nintzen, eta hasieratik egiten ninduen auzo honetan hainbeste jende egonik ez egotea inolako aurreskola euskaraz, behintzat publikoa. Eta gure taldean aspaldi gabiltzan gai hori lantzen, eta aurten izan dugu gurasoekin elkartzeko, guraso talde batzuekin elkartzeko aukera, eta ikusten dugu aukera erreala dagoela auzoan aurreskola bat euskaraz izateko, eta aipatzea auzoan 3 aurreskola ditugula, 2 dira gazteleraz eta bestea da ingelesez, eta uste dugu euskaraz bat egon beharko litzatekeela, edo euskaraz eskaintza egotea beharrezkoa dela, gehien bat gure eskubidea delako, eta beste alde batetik auzoan Patxi Larraintzar ikastetxea dugu. Patxi Larraintzar suposatzen du 3 urtetatik 10 urtera, eta ikusten dugu auzoan ikasten jarraitu nahi duen guztiontzat garrantzitsua dela aurretik auzoan ere hezkuntza prozesua hastea.